Danori eta eskerrik asko gaurkoan gure deialdiari erantzutearren. Hasteko gaur mahaikide ditudanak aurkeztuko ditut. Alde batean Asier Vega daukagu, bera batzarkidea da Bizkaiko Batzar Nagusietan. Beste alde batetik Joseba Gezuraga, batzarkidea baita ere. Nire beste aldean Josu Murgia daukagu, ni Irune naiz, Irune Soto bozeramailea, eta laurok EH Bilduko kideak gara, Bizkaiko EH Bilduko kideak. Gaurkoan ni euskeraz mintzatuko naiz eta erderaz Joseba gure kideak. Orduan hasiera emango diogu prentsaurrekoari. Gero nahi beste galdera eta egin ahal izango dituzue. Hasteko, komunikatu beharko dugu, badakizuen moduan Bizkaiak 2013an, izango dituen aurrekontuak erabakitzeko prozesuan gaudela. Datozen aste hauetan erabaki izango ditugu. Hori da Bizkaian momentu honetan, une honetan emango dan, erabaki politiko garrantzitsuenetariko bat. Eta Bildutik egiten dugun nolabaiteko lehenengo irakurketa aurrekontu hauen itzelezko garrantzia eta itzelezko pisuaren ingurukoa da. Ondo dakigu Bizkaian egun bizi dugun egoera tamalgarri hau zenbateraino dan latza. Etxegabetzeak direla, langabezi tasak direla, ereak direla, menpekotasunezko lehenengo graduari diru laguntzak kenduko zaizkiela, eta oro har gizartearen sektore zabalaren pobretzeaz ari gara. Gizarte eskubideen kontrako erasoa ari gaira pairatzen eta gure bizi baldintzak geroz eta makurragoak dira. Horregaitik, datozen urterako izango ditugun baliabide ekonomikoak nola kudeatzen ditugun erabakitzeak inoiz baino arduratsuago jokatzera behartzen gaitu, eta batez ere aldundian gobernatzen ari dan alderdiari. Gizarte beharrak handituz doaz, egoerari aurre egiteko neurriak ausartak hartu behar dire, eta gizarte eskubideak bermatzeko iniziatiba politikoa sekula baino garrantzitsuagoa da. Bilduren ustez, Bizkaiko aurrekontuak gizarte beharretara bideratuta egon behar dira, eta behar sozialen aurrean aurrekontu sozialak behar ditugu. Ez dago gizarteari bizi dugun egoera latza azaltzeko beharrik. Geroz eta jende gehiagok sufritzen baititu zoritxarrez egoera prekario honen zailtasun guztiak beraien egunerokotasunean. Nahiz eta Jose Luis Bilbao jaunak, Bizkaiko ahaldun nagusiak, atzo arte errealitate hori ukatu nahi izan duen. Eta ulertzen dugu Bilbao jaunak errealitatea ukatu nahi izana, bai. Izan ere, erantzunkizun zuzena baitu berak Bizkaiak daukan egoera larri eta tamalgarri honetan. Bilbao jaunak eta bere gobernu taldeak Bizkaia zorpetu egin dute. Aldundiaren arabera, Bizkaiko kontu publikoek 1.400 milioi euroko zorra daukate eta zor bati egin beharko diote aurre. Baina beste behin ere herritarrak engainatzen dituzte. Bizkaiak badu ezkutuko zor bat, badu inoiz esaten eta aitortzen ez duen zor bat, eta aldundiak oso ondo daki 1.000 milioi eurotik gorakoa dena ezkutuko zor hori. Merkataritza foru sozietatei dagokien zorra da honakoa. Galdera sinple bat luzatzen diogu hemendik aldundiari, eta ez da galdera hau egiten dugun lehenengo aldia. Nork ordaindu behar du inoiz aipatzera ausartzen ez diren 1.000 milioi eurotako zor hori? Guk, ez da, bizkaitarrok. Guztira beraz, 2.400 milioi eurotik gorako zorra da daukaguna. Beraz, Bizkaian zorraren inguruan ere gezurretan ari zaizkigu PNV alderdikoak. Zor hori ez du krisiak eragin, ez da nora ezean sortu den zor bat, baizik eta P N V-k eraiki duen ereduak ekarri gaitu egun bizi dugun egoera larri honetara. Krisiak badu eraginik, noski badu, baina ez da guztiaren erantzule. Hori bai, egungo egoera ekonomikoak P N V-ren politika eskuindarraren kontraesanak nabarmendu ditu, beste behin ere. Agerian utzi du herritarrok dugun babes falta eta gizarte eskubideak bermatzeko aldundiaren ezintasun osoa. Bitartean, bankuek, enpresa eraikitzaile eta espekulatzaileek neurrigabeko irabaziak. Zenbatzen dituzte. Jose Luis Bilbaoren gobernu norabidea ez da aldatu ordea. Bizkaiko aldundiak zorpetzen jarraitzen gaitu. Beharrezkoak ez diren azpiegitura erraldoien proiektuekin hipotekatu ditu bizkaitarron hurrengo urteak. Supersur aipa dezakegu Artxandako tunelak edo BEC erakustazoka, besteak beste. Urtean, hiru hauen artean bakarrik, 41 milioi euroko zorra ekarri digute PNV-ren erabaki oker hauek. Bildutik, gastu arduragabe horiek salatu eta bestelako inbertsioak proposatzen genizkionean. Nork ordainduko ditu beraz PNV-ren diru xahutzeak? Zenbat diru irabazi dute enpresa eraikitzaileek orain arte? Beste behin agerikoa da Bilbao jaunak porlanaren alde egin duen apustua pertsonen alde egin beharrean. Aldundia konturatu da garatu duen eredua agerian gelditu dela. Bata bestearen atzetik egin dituen akatsak biluztu direla eta gizartean haserrea geroz eta handiagoa dela. Horregaitik, kanpaina mediatikoa hasi du, bere irudia nola ez garbitu nahian. Ildo horretan, kokatzen ditu Bilduk Bilbaoren azken neurrien aurkezpen publikoak. Ondare zerga berriaren proposamenaz eta iruzur fiskalari lotutako neurriez ari gara hain zuzen ere. Legegintzaldi hasieratik Bilduk 11 aldiz luzatu dizkio aldundiari zerga erreformarako neurri zehatz eta konkretuak. Eta aldundiaren erantzuna beti berbera izan da. Sistema dagoen moduan ondo zegoela, ez zegoela aldatzerik. Beraz, hedabideen aurreko marketing keinuez haratago, urrutiago, neurriok ez dira konbikzio politikoaren ondorio eta ez dira ez nahikoak Bizkaian zerga politika progresibo, solidario eta iraunkorrago baten aurrean bidean aurrera egiteko. Irudi kontuak alde batera utzita, baina beti ere Bilbao jaunak porrot egin duen kudeaketa ereduarekin aurrera egiteko asmoari eusten dio. Hala adierazten du aurkeztu duen aurrekontu proposamenak. Bizkaia zorpetzera eraman duen eta gizarte babesik gabe utzi duen eredua. Garatzen jarraitu nahi du. Hala, udalentzako diru partida gutxiago bideratuko du, hain zuzen, herritarrei gertueneko zerbitzuak ematen dizkienak direnean. Azpimarratu nahi dugu udalak direla PNV-ren kudeaketa injustua eta krisi egoera gehien pairatzen duten erakundeak. Aurrekontu hauek onartzen baldin badira, bere horretan aurkeztu bezala onartzen baldin badira, pertsonak amildegiaren ertzean utziko dituen ereduak egingo du aurrera. Esaterako, lehengo graduko menpekotasun egoeran dauden pertsonek ez dute laguntzarik jasoko 2013 urtetik aurrera. Bilbaok Madrilgo murrizketak ipini ditu aitzaki gisa, baina bere borondate falta da agerian gelditu dena. Beste foru erakunde batzuk laguntza hori bere gain hartuko dute eta, beraz, posible da. Aipatu dugun moduan, zerga politikan, publizitate irizpideen araberako neurriak hartzen ari da. Herrialderako plan zentzudun eta ausarta bultzatu beharrean. Titularrak eman bai, baina zama fiskala langileriaren gain segitzen du oraindik orain, modu injustu eta desorekatuan. Beraz, gizartearen egiazko beharrei erantzutetik oso urrun dagoen aurrekontu proposamena da momentu honetan eskuartean daukaguna. Ez da gauza berria. Politika eredu horrek ekarri gaitu gaur egun bizi dugun egoera honetara. Bilbao jaunak pertsonen aldeko politikak egin nahiko balitu, badu zer eginik. Etxegabetzen gertakari onartezinen aurrean zer egin du ba orain arte? Kutxabanken dituen ordezkariei nola jokatzeko agintzen die? Zergatik ez du neurririk hartzen neurriak hartzeko ahalmena duenean? Bizkaian PNVk garatu duen eredu horri amaiera eman behar zaiola uste dugulako, aurrekontu hauek baztertu eta beste batzuk aurkezteko eskatzen dugu. Gizarte beharrei erantzuten ez dien aurrekontu hauek geldiarazteko ahal dugun guztia egingo dugu guk Bildutik. Bizkaiko etorkizuna eta herrialde honetan bizi garen pertsonena dago jokoan. Gure iritziz, aurrekontu hauek gure burua ezkerrekotzat dugun guztion kontrako jarrera eskatzen dute. Gizarte eskubideak babestu nahi ditugun guztion kontrako boza merezi dute. Eta horregaitik, dei egiten diegu eta gure borondatea azaldu nahi dugu aurrekontu hauei alternatiba bat aurkeztera. Pertsonen alde lan egiten duten eragileek, gizarte mugimenduek eta sindikatuek eginiko ekarpenak jasoko dituena. Era berean, beste eredu baten alde lan egiteko deia luzatzen diegu ezkerreko alderdi politikoei ere, alderdi sozialistari barne, gizarte eskubideen defentsa aldarrikatzen dutenei, pertsonen egiazko beharrak lehenetsi daitezen behingoz. Azkenik, eredu honi aurre egiteko ardura eskatzen duen momentua dela azpimarratzen dugu, eta horregaitik hemendik PSEri eta ezkerreko alderdi eta eragile guztiei elkarlanerako deia luzatzen diegu. Espero dugu, bere oinarri sozialak eskatzen duenarekin bat eginez, bestelako aurrekontu batzuen lan egiteko aukerari ausardiaz erantzutea, gizartearen egiazko beharrei erantzun ahal izateko. Eskerrik asko. Bai, bueno, eguerdi on danori. Como decía Irune, en los próximos días se deciden los presupuestos con los que contará Vizcaya para 2013. La cuestión política más importante que está ahora mismo en juego en el territorio y que marcará el devenir social del próximo año en Vizcaya. Hoy vamos a realizar una primera lectura de los presupuestos presentados por la Diputación. Todos y todas somos conscientes de la difícil situación por la que atraviesa Vizcaya, aunque el señor Bilbao se empeñara hasta ayer mismo en negarla. Los desahucios, ERES, despidos y la precariedad laboral está extendiendo la pobreza a amplios sectores de la sociedad del territorio. A diario estamos sufriendo ataques contra los derechos sociales más elementales y el bienestar de los ciudadanos y ciudadanas se está mermando claramente. Por ello, ahora más que nunca, debemos actuar con responsabilidad a la hora de gestionar los recursos económicos de que disponemos para los próximos años. Las precariedades sociales siguen aumentando, por lo que es necesario aplicar medidas valientes para garantizar todos los derechos sociales y activar la iniciativa política. Por ello, reivindicamos que las cuentas de Vizcaya estén orientadas a garantizar las necesidades sociales de la ciudadanía. Ante la emergencia social, presupuestos sociales. No obstante, y ante esta situación, el equipo de gobierno de la Diputación ha vuelto a dar la espalda a la ciudadanía y ha decidido endeudar a los vizcaínos y vizcaínas. Así, Diputación afirma que tiene que hacer frente a una deuda de 1.200 millones de euros y una vez más miente. Vizcaya tiene una deuda oculta de más de 1.000 millones de euros, en concreto la referida a las sociedades forales mercantiles. Por tanto, la deuda existente en Vizcaya asciende a los 2.200 millones de euros. Esa deuda no la ha provocado solamente la crisis. La grave situación actual ha sido provocada por el modelo económico del PNV y por su política fiscal. La crisis tiene sus efectos, claro que sí, pero no es la responsable de todo. Eso sí, la actual situación económica ha puesto al descubierto las contradicciones de las políticas de derechas del PNV. Escasa protección social al ciudadano y la incapacidad de Diputación para garantizar los derechos sociales. Mientras, los bancos, constructoras y especuladores ven cómo se incrementan sus beneficios. Y es que la política del señor Bilbao no ha cambiado. Como hemos señalado anteriormente, la Diputación continúa endeudándose y endeudándonos. Ha hipotecado a los vizcaínos con megainfraestructuras que no son necesarias. Podemos citar la Supersur, los túneles de Artxanda o el BEC. Esas obras y esas decisiones erróneas del PNV han generado 41 millones de euros de déficit este año. Y en su día, Bildu denunció ese gasto irresponsable. Desde la sensatez proponíamos otras inversiones al servicio del bienestar del ciudadano. Y ahora, ¿quién va a pagar ese derroche del PNV? ¿Cuánto dinero se ha gastado en constructoras? Una vez más queda al descubierto que el señor Bilbao antepone el beneficio del cemento al bienestar de los ciudadanos. Y frente a esta situación de emergencia, el señor diputado general opta por llevar a cabo una campaña mediática para lavar su imagen en lugar de actuar con responsabilidad. Y nos referimos exactamente a su nueva propuesta del impuesto de patrimonio, que deja abierto todavía el camino para la elusión fiscal, y a esas medidas anunciadas para hacer frente al fraude fiscal. Tenemos que reiterar que desde el inicio de la presente legislatura hemos pedido a la Diputación un cambio en la política fiscal con una serie de medidas concretas y eficaces en materia de fiscalidad. Pero la respuesta, su respuesta, siempre ha sido hasta ahora la misma. El sistema se queda como está. No es momento, se nos ha dicho una y otra vez. Por tanto, hay que decir bien claro que más allá de sus proclamas mediáticas, sus nuevas medidas anunciadas no nos sitúan en la senda de un sistema fiscal progresivo y solidario. La Diputación Foral de Vizcaya presenta unos presupuestos que repiten el modelo que nos ha llevado a la actual situación. Y a esto hay que añadir que disminuye sensiblemente la financiación a los municipios. Esto es, la institución más cercana que debe responder a las necesidades de los ciudadanos. En este punto queremos subrayar que los ayuntamientos son las instituciones que más están sufriendo la gestión injusta y sin sentido del PNV. Si se aprueban estos presupuestos, triunfará el modelo que deja a los ciudadanos al borde del precipicio. Así, y por citar un ejemplo, las personas que padecen dependencia en grado 1 no recibirán en Vizcaya ayuda alguna. El señor Bilbao se ha escudado en los recortes impuestos desde Madrid para eliminar dicha partida, pero sencillamente es cuestión de voluntad. Y así vemos que la Diputación de Guipúzcoa sí se ha hecho cargo de esa ayuda. Por tanto, una vez más, la Diputación de Vizcaya presenta unos presupuestos que están alejados de las necesidades reales de los ciudadanos y ciudadanas, algo que no resulta nada nuevo. Y ese modelo de hacer política nos ha llevado a la actual situación que sufrimos hoy día. Si el señor Bilbao quisiera llevar a cabo políticas reales y eficaces, ya tiene por dónde empezar. ¿Qué se ha hecho frente a los desahucios? ¿O qué ha hecho él frente a los desahucios? ¿Por qué no lleva a cabo medidas para frenar esa sangría? Por todo ello, solicitamos que se retiren estos presupuestos, que no son más que un nuevo capítulo del modelo político que ha llevado a cabo el PNV en Vizcaya. Frente a esta situación, desde Euskal Herria Bildu nos comprometemos a frenar estos presupuestos, que no responden a las necesidades reales de la sociedad. Está en juego el futuro de las personas que vivimos en Vizcaya. Estos presupuestos se merecen el rechazo de todos aquellos que nos proclamamos de izquierdas y defendemos los derechos sociales. Y por ello, anunciamos que presentaremos unos presupuestos alternativos, que recogerán las aportaciones del mundo sindical, social y que trabaja en favor de las verdaderas necesidades de las personas. Finalmente, proclamamos que es el momento de la responsabilidad para hacer frente a este modelo. Y por ello, desde Euskal Herria Bildu, hacemos un llamamiento al Partido Socialista de Euskadi y a otras formaciones de izquierda para un trabajo en común, tal y como reclaman sus bases sociales, y se unan con nosotros en este empeño de trabajar por unos presupuestos alternativos que estén al servicio de las necesidades reales de la ciudadanía. Eskerrik asko.